Ur azpian sortu zen, Arrosakon batean, eta gero zer gertatu zen, Iberiar plaka, Eurasiar plakaren aurka talka egin zuen, eta Orogenia Alpinoan sortu ziren Pirineoak. Pirineoarekin batera lurralde hau altzatu egin zen, guk zapaltzen dugun lurra, lehen itsaso sakonean zegoen, ezta? Aztarnarik zaharrenak hemen zeintzuk dira, oindala zenbatekoak? Hemen gaude epe batean, 65 milioi urteko materiala agertzen den, ezta? Gehien bat kareharria daukagu, areharria ere agertzen da, eta arroka volkaniokoak ere bai. Eta bazoaz, kostaldetik ara, modernoak izango dira, eta kostaldetik ara, Ekialdera zarrago eta mendebaldera gazteago. Kostalde tarte honetan bai. Hemen ikusi dezakeguna da gure kostaldean hain karakteristikoa den abrazio lautada bat, ezta? Azken finean da olatuak igatutako lautada bat. Olatuek arroka igatzen dute eta kostaldeari irabazten diote, ezta? Badoaz kostaldea jaten. Eta geratzen dena da, azkenean ikusten dugun lautada. Hain ezaguna dugun flisa ikusi dezakegu. Zumaiakoa bezalakoa da, antzekoa, baina ez ezagunagoa da hau, ez? Ez ezagunagoa da, baina Zumaian bezala kate muga ere hemen agertzen da. Imaginatu behar dugu, meteorito bat jauzi zela lurraldean, oza, hori ez da fikzioa. Duela 65 milioi urte gertatu zen, eta lurreko izaki bizudunen 86%a zuntzitu zuten. Eta itsasoan, ehuneko 70 edo. Meteoritoa jauzi zen momentuan, eragin zuen hauts izugarria atmosferan sakabanatu zuen, eta orduan metatu zeneko geruza hori hemen ikusten da. Bai hemen, eta bai Zumaian ere. Dauzkagu bai fosil markatzaileak, justo epe geologiko bat markatzen dutena badaude. Adibidez hemen inoceramidoa deitzen diren bivalbio batzuk, bai, badaude. Nahiko handiak, ikustekoak, ez? Ez dira mikrofosilak ez dituzela ikusten bakarri mikroskopioz ikusi aldirenak. Azkenean gure itsaslabarrean, kilometro batetan zehar ibiltzen bazara, hor gauza asko, ezberdin asko ikusiko dituzu. Itsaslabarrak ia vertikala dira eta hor badoa orrialde bezala historia ordenatzen. Geologia ipuin bat kontatzea bezalakoa da, baina arrokei behiratuz, ezta? Lurra badauka bere historioa eta arroketan ikusten da. Gure kostaldeko zati honen ipuina edo historioa ezagutu nahi baduzue, abuztuaren 30ean duzue urrengo zita, edo Sopelako turismo bulegoarekin harremanetan jarri besterik ez duzue. Sopelatik, Maialen Egileor, Euskal Herria, zuzenean.